Gure ametsak egi bihurtuteko formatu egiten gara, ikasi egiten dugu, denbora piloa sartzean dugu, baina askotan gure amets horiek egi bihurtuteko ez dugu aukerarik ez da saiatuteko be. Ikasle hauen kasuan, sekulako ordu piloa eta esfortzuak egin da gero, beraien ametsa egia bihurtu dute. Zuek munduko txapelketa irabazi dozu, Munduko txapelketan froga bat irabazi, Business Class Presentation. Eta zenbait unibertsitate hartzen dute parte Ingalaterrako txapelketan 140 unibertsitate dugun. Eta 140tik zuek irabazi dozu? Bai. Arro gabe. Ordu asko sartu dozu ez bebai? Ordu pilak eta ordua ezin Ikasturte oso bat? Ikasturte oso bat, eta niretzat pertsonelki merezi du. Pilak gauza ikasten dituzu, kotxe bat egiten dugu. Bai, arrotasunez egiten duzu, ez? Bai. Eta lehenengo aldiz ikusten duzunean kotxea... Martxan, ja. Lehenengoan zaude abitzuet akojonau, baina gero ja ikusten duzu askar doala eta... Topo asko ikusi duzuz, direti? Bai, azteko diru. Bai. Hau diru txapila kostatzen du. Ze nolako garrantziareko proiektu honek? Guretzat haundia, gauza kontatuko zu. Euskal Autonomia Erkidegoan automozinoko sektorak ehuneko 17 bat pisatzen deu, gure ekonomian. Horrek esan nahi deu, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan gutxi gora bera 36-37 mila langile daudela automozinoko sektorean lanian. Eta AIC, hemen bertan daude 22 enpresa, batzuk multinazionala, besteak hemenguak, eta hemen egongo dira 600 bat langile, asko ingeniaria direnak, asko berrikuntza lanetan daudenak. Hemen dauden batzuk Formula Student proiektutik ere atera ziren. Egon gara Jaraman, Villarkaion, Montmelon, hau da etorkizuna? Azken baten honek ingenieritza amaitutek ez, da profesional mundu sartzeko hau da lehenengoko pasu, ez? Zure erantzekoa, ez? Apura txikitsua. Txikitsua, ez? Bai. Zu, Igor, eta zein izan da zure parte hartzea proiektu honetan? Azken baten euren erabakixe, eurena ez, baina guk azkenin gomendatu itzen du, gure ustez honena dana. Zu nola ikusten duzu, kotxe hau egin dutenek ikasleak direz eta beraien helburue formula batera joatea da. Zeu ere ikaslea zara, baina kasu honetan pilotoa, Azken baten nipetze dute hemen hartu emon bat egotiala garrantzitsu, ez? Eure dakixen ingenieritzen ikesi da dena eta guk zirkuitotan ikesi oguna edo ikesten gabizena bisek bateratute ahalik eta gauzaik honen haitxi, ez? Honek zutzako zer gure dago esan? Amets bat da, niri txikitatik Formula 1 asko gustatu zait, baina hau Formula batetik oso hurbil dago. Saiatzen zara bertara eta daude Formula bateko pilotoak, eta bertan ikusten kotxeak eta zuzera da, nire kotxeak ikusten ari dira, da. Horrelako, zerbait sentitzen duzu da, oso harro egon gara egin dugunagatik. Aurea bezala sentitzen dugu. Zau egin duzue? Eta horregatik defendatu behar dugu eta gure bizitzako denbora asko kendu dugu honek eta... Baina mon ere, ateak zabalduko txue, ez? Bai, ze enpresak asko baloratzen dute honetako proiektu batean egotea, ze benetako lan batetik ez da hain urrun, ze dirua manejatzen duzu, pertsonak manejatzen dituzu. Etorkizunean... Formula batera? Ez dakit, hau Formula batera heltzeko trampolin oso ona da. Eta Formula bateko taldeak esaten dute, Formula Student oso plataforma ona dela bereientzat. Osea, zergatik ez.